Goizean esnatzerakoan, arkatz bat aurkitu zuen Izeiek bere ohean. Beste arkatzak baina pixka bat handiagoa zen ura, eta bere puntak kolore asko zituen. Arkatzak goiko aldean ezabagoma handi bat ere bazuen. Zein arkatz berezia, ez dut horrelakorik inoiz ikusi. Gosaldu, gela txukundu eta hortzak garbitu ondoren, horri txuri bat hartu eta arkatz berriarekin hegoak zituen baloi bat marraztu zuen. Ba, arkatz honek besteak bezala marrazten du, ez da berezia. Baina bapatean, klonk, klonk, klonk! Berak marrazutako baloia zegoen leihoaren kontra egan. Izei, harrituta, baloia hartzen saiatu zen, baina hegoak zituenez, ez zen iristen. Arkatza begiratu eta pentsatu zuen. Agian, hegoak ezabatzen baditut? Korrika batean orria hartu eta hegoak ezabatu zituen. Orduan baloia lurrera erori zen. Gurasoi eta anaiari deitu zien Izeiek. Begira, nik marraztutako baloia benetazkoa bihurtu da. Ze marrazki polita, baina nondik atera duzu baloi hori? Norena da? Esan zion amak. Nik marraztu eta sortu dudana, ikusi! Orria hartu eta baloiari berriro ere hegoak marraztu zizkion. Klonk, klonk, klonk! Berriro zegoen baloia egan leihoaren kontra. Denak aho zabalik geratu ziren. Esan dizuet, arkatz hau magikoa da. Arkatza hartu, baloia ezabatu eta hau desagertu egin zen. Marraztu txakur bat, ea zer gertatzen den. Esan zuen anaiak. Izeiek txakur handi bat marraztu zuen. Eta zera gertu zen etxean? Txakur erraldoi bat! Txikiagoa egin, Izei, ez dela etxean sartzen. Esan zuen aitak. Denon artean, txakur polit eta berezi bat sortu zuten. Belarri luze deitu zioten. Eta Izeiek bere marrazkiekin jostailuak, etxetxoa eta janaria egiten zizkion etxeko kide berriari.